Aurrekariri gabeko hauteskunde eguna izan da uztailaren amabiko eusko legibiltzarreko bozena, baina berdin edo antzerako segituko du legibiltzarrak datorren lagurtetan ere izan ere, EAJ garaile izan da, hogeita maika ordezkari lortu ditu, eta ikustekoa da EAPS erekin egingo duen berriro ere ituna, baina ala izatekotan gehiengo absolutuarekin aixe gobernatzeko aukera izango du izan ere, sozialistek amarro ordezkari lortu dituzte, 2000 amasei amaina bat gehiago eta beraz berrogeita bateko ordezkaritza izango dute, ogeita emezortziko gehiengo absolutu horren aldean. Aurrekoan, ogeita mazazpi zituzten, beraz gehiengo absoluturik ez, orain gobernatzeko arazorik ez lukete. Izango horixe bera esan du doni hortu EBBko presidenteak ere, titular nagusi nagusia gauekoa hori xe dela EAJ irabazi egin dituela gozak, baina bada datu esanguratsu bat eta hain justu berroa mila botoko galera izan dute jeltzaleek. Tartean, zaldibarreko itzalak eta ordiziako koronabirusaren berragerpenak nola baita eragina izan ote duen edo, hainbate analista ari dira hori esaten, baina besterik zean, zalantzarik ez dago, parte hartzean bai izan du eragina pandemiaren kontuak. Hain justu inoizko, parte hartze baxuena izan da Euskal Autonomia Erkidegoko bozetan eta zazpi puntuan egindu bera aurreko parte hartzeko puruan. Abstentzia, uneko berroa eta zazpikoa izan da dela orengoan. Oposizioan bestalde EH Bilduk nabarmen egin du gora. 23.000 boto gehiago lortu ditu eta hogeita bi ordezkari izango ditu legebiltzarrean datorren lau urteetan. Aurreko legegintzaldiarekin konparatuta, ba beste lau gehiago izango ditu. Aldaketa badatorrela esan du maialen iriarte arte lehen gaiak eta aldaketaz aritu izan da injustu elkarrekin Podemos kanpainak iraun bitartean. Aldaketa hori iruko edo ezkerreko iruko hortan zetzan eta ikusteko dago ea e, benetan e, egikarituko den e, gobernantza hori ustekaberik ezean esan dugunez sozialistek ea jotarekin bat egingo dute eta inigo urkullo izango da lehendakaria baina aukera hori egon badago izan ere EH Bilduk hogeita bi ordezkari ditu, sozialistek amar eta elkarrekin Podemosek sei, hain justu. Elkarrekin Podemos da, galtzaile nabarmenetako bat, boz hauetan, izan ere 2000 eta bozetan, amaika ordezkar zituzten, eta orain, sei, izango dituzte, beraz, bost galdu dituzte talde barruko ikamikak izan dezakete e, horren arrazoia izan daitezke horren arrazoia izan ere Lander Martínez buruzelarik zelarik Rosa Martínez proposatu zuen lehendakari gai izateko baina azkenean miren gorrotxategik irabazi zituen barnegozak eta Lander Martinezek dimititu egin zuen orain Pilar Garrido dago buru eta beste galtzaile bat PP ciudadanosekin zekan eginda koalizioa baina beste bederatzetik bost E, ordezkari izatera pasada, beraz, lau eserleku galdu ditu, baina ultra eskuina sartu, sartu da lege biltzarrean, eta ordezkari bat izango dute. Amaia Martinez, hain justu. Martinezekin, hogeita mezortzi izango dira lege biltzarkide Andreak, eta hogeita mazazpi lege biltzarkide gizonezkoak. Ikusteko dago ordea, ea aurreko lege intzaldian, ba, bertan bera edo bidean geratutako lege proposamenek aurrera egingo duten oraingoan tartean berdintasun legeak eta baita estatutu berriak ere. Oraingoan izango lukete gehiengo handi eta zabal hori abertzaleek, izan ere EH Bilduren hogeita biekin eta EAJaren hogeita maikekin, ba, berrogeita mairuko ordezkaritza lukete abertzaleek, guztira irurogeita mabost bai, e, direnean. Datorrenaren zaila ere, negoziazioak hasteko unea da momentu honetan aurrera eta ikusteko dago zein nolako bilakaera izango duen honek datozen egunetan, jakin da gainera pandemiaren itzala bertan bertan dela eta udagiroan sartuta gaudela.